Beterana, ez da. Izututa nago honekin. Kaixo, arratsaldeon eta ongi etorri Alumnibus zikloaren laugarren saiora. Gaurkoan Humanidade Digital Globala graduaren eskutik eta trantsizio hirukoitza izango dugu hizketagai. Kaixo berriz ere, eta hasteko lehenik eta behin nire solaskideak aurkeztuko ditut. Horren ez horren, hemen nire alboan Ibon Antero Intxausti, bera Mondragon Korporazioko iraunkortasun eta eraldaketa sozialerako arduraduna dugu. Kaixo Ibon, atxaldeon. Asier Aranbarri, Urtzelai, bera Eusko Jaurlaritzako Agenda 2030 eta Berrikuntza Sozialerako zuzendaria. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Asier. Mikel Alvarez Cabezudo, ondo ezagutzen dugu, HDG-en. Berak iaz amaitu zuen gradua, ikasle ohia dugu, eta momentu honetan Agirre-Lehendakaria Zentarren dago lanean. Kaixo, Mikel. Eta pantailaren bestaldean Mara Narro Urreta daukagu, bera momentu honetan praktikaldia egiten burutzen ari da, Pariseko School of Business Unibertsitatean, eta handikan parte hartuko du solasaldi honetan. Kaixo, Mara. Arratsaldeon. Igual hasi baino lehen, hitz batzuk pixkat gaiak kokatzeko, ez? Eta pixkat ikuspegia partekatzeko, gero zuek esango diazue, ados zaudeten ala ez. Trantsizio hirukoitza daukagu gaia, badakizue azken aldian, eta ez da azken aldian, badira urte batzuk pixkat trantsizioen behar aldarrikatzen edo hainbat lekutatik aldarri hori entzuten ari garela, ez? Nolabait jasangarritasuna edo hainbat trantsizio edo bide berri egiteko beharra ikusten da, nolait gizartearen ongizatea edo jasangarritasuna hobetze aldera. Trantsizio horietan, 3 trantsiziotaz hitz egiten dugu, edo hitz egiten da oro har, trantsizio soziala, digitala eta berdea, ez? Eta horretarako, ondo dakigu denok, ez? Baditugula hainbat behar, eta hainbat, krisi egoera, edo behintzat hainbat arrakala, bai sozialean, bai aldaketa klimatikoan, bai berdintasunari dagokionez, eta bar, eta baditugu hainbat estrategia edo marko nolabait ere horri irtenbidea eman nahian, ez? Bai tokiko markoak ditugu, nazioarteko markoak eta bar, Basque Green Deal dela, bestelako estrategia digitalak, nazio batuen garapen jasangarriko helburuen markoa ere hortxe dugu, eta erakunde desberdinak edo eragile desberdinak ari gera bide hori egiten. Badirudi, eta hori da pixkat gure ikusegia, guzti horretan, gizarteak ez badu edo gizartea engaiatzea lortzen ez badugu, ez egingo ditugula trantsizio horiek, ez? Azkenean gizarteak edo bai eraldaketa digitalaz ari bagera edo larrialdi klimatikoaz ari bagera, ezinbestean gure ohitura batzuk edo aldatu beharko ditugu edo beste modu batera antolatu beharko gera horri ekiteko, ez? Eta badirudi, edo zuek ere esan, batzuetan ere, edo berandu xamar, agian konturatu garela gizartearen beharraz, ez? Edo gizartea engaiatzeko behar hortaz, ez? Eta, nolait, orain dela gutxi arte, edo orain dela ez gerala konturatu, trantsizio soziala, ez? Eta horrekin lotutako gizarte berrikuntza beharrezkoa genuela bide horietan.
Hor dator, pixkat ere giza eta gizarte zientzien beharra, ez? Giza eta gizarte zientzien begirada, ez? Nolabait bigarren planoan agian egon diren disiplina batzuk izatetik, orain gizarte berrikuntzarekin lotuta edo eraldaketa sozial horrekin lotuta, mahai gainean ditugu, ez? Azkenean giza eta gizarte zientziek ematen dizkigute erramintak eta ikuspegia gizartearen kultura eta pentsamendua aztertzeko, ulertzeko eta baita ere portaerak, ez? Eta horiek baliatu behar ditugu, ulermen hori baliatu behar dugu hain zuzen ere gizartean eragiteko. Eta pixkat giza eta gizarteen zientzien ikuspegia ez nolabait ikuspegi estatiko batetik, baizik eta bereiek ere aztertzen dute edo begiratzen diote pertsonei gizarteari ere eraldatzeko eta garapenari begira, ez? Nola eman ditugun pausoak ere eta nola goazen pausoak ematen, ez? Hain zuzen ere hortan saiatzen gera humanitate digital globala graduan, ez? Pixka transizio horietan nabigatzen, laguntzen, nabigatzen laguntzen gaitzeko profesionalen lanketan gabiltza, ez? Uste dugulako, eta orain emango dizuet txanda, azkenean behar ditugula hainbat zubigile, hainbat eragile lankidetza modu berriak, edo ezagutza sortzeko modu berriak eta ere probatzeko eta esperimentatzeko, ez? Lankidetza behar hortan, agerian jarri da, pixkat rol aldaketak, edo behintzat agian orain arte egiten duguna beste modu batera egiteko beharra genuela, ez? Eta hori da pixkat orain botako dizuet zuei galdera, ez? Eta igual hemendik hasiko naiz ondo iruditzen baizaizu, Ibon, pixkat agian zure papera eta zure begirada erakunde pribatuen Mondragon korporaziotik, ez? Nola ikusten duzu, jakinda Mondragon korporazioa ez dela edozein motako erakunde pribatu, baina nola ikusten duzu zer rol berri edo zer eginkizun berri dagokio arlo pribatuari. Atxaldeon eta mila esker, gonbidapenagatik, lehenik eta bain. Bai, aipatu duzun moduan, transizio hauek badira batetik konplexuak eta bestetik, bai aipatu nuke, behaien arteko konexioak, ez? Ez da transizio bakoitza bere baitan zeratzen, baizik danak dakatela eragina bata bestearen artean, ez? Teknologiak eragina dauka energia eta kontsumoan, personen ezagutzan eta bar, ez? Orduan, ikuspegi integral edo sistemiko batetik begirada bota behar zaio, ez? Eta horretan, pixkat erakunde ekonomikoen edo aldetik, nik uste hor badagoela behar bat, eta da paradigma pixkat aldatzea, ez? Enpresaren igual ikuspegi aldetik edo, eta berplanteatzea, enpresaren zergatik eta zertarakoen inguruan, ez? Eta, horretan, hamarkadetan ikusi da enpresa eragile ekonomiko bat, ikuspegi, epe motzeko ikuspegi batekin, eta bere perimetrotik kanporako eraginekin zerikusirik ez duena, eta bai nik uste hor salto bat beharrezkoa dela ikuspegi jasangarriago, epe luzeagorako batekin, eta aktibitate ekonomikoak eragin sozial eta ambientalekin batera aztertu eta garatu behar hori, ez. Hori dagoela, nik uste aurreatu beharra. Bale, gero bengo dugu bigarren. Igual zure ikuspegi igual, Hasier, pixkat erakunde, Eusko Jaurlaritzatik, edo, pixkat zuek ere ze ikusten dezute, hortan ere, erakunde publikoek ze paper, edo hortan ere ikusten duzu beste paradigma bat behar dugula, edo bagoaz. Bai, arratsaldeon, zer baino lehen eskerrik asko, gonbidapenagatik eta aukeragatik. Mundu benetan konplexuan gaude, batetik argi dagona da, espazio partekatu batzu behar ditugula, gobernantza eredu berri behar dugula, zergaitik arazoak era konplexuak direlako, elkarrekin lotura zuzena daukatelako, eta arazoak konplexuak izan arren da neurri handi batean mundu mailakoak, politika ez direlako, mundu mailakoak ez, eta bereziki azken hilabete eta erdi honetan mundu mailako
sistema multilaterala bera ere, zalantzan jarria denean, munduko administrazio nagusi baten aldetik, estatu batuen aldetik. Beraz, hor krisi handi batetan gaude. Batetik konstiente gera gobernantza eredu bat behar dugula, baina munduko haizeak ez dijoazte, maila anitzeko eta eragile anitzeko gobernantza eredu horien alde. Hala eta guztiz ere uste dut, bereziki hortxe egin behar dugula inzidentzia, ez? Eta berrikuntza sozialetik, jaurlaritzaren perspektibatik, guk argi daukagu garapen jasangarriko helburuen markoa dela marko egokiena, giza garapen egoki batetarako, eta transizio desberdinei aurre egiteko, hor guztiz nator Ibonekin, izin dira transizioak bakoitza bere aldetik aztertu, dana bat da, eta horrek eskatzen du gobernantza eredua baita ere aldatzea. Zer esan nahi du gobernantza ereduak aldatzea? Azken batean, eragile guztiekin kontatzea, politikak aurrera eramaterako orduan. Gaur egun ez da nahikoa, erakunde publikoekin kontatzea, erakunde publikoak erakunde pribatuekin kontatu behar dute, gizartearekin kontatu behar dute, eta hondik garatago, esango nuke, gizabanakoekin kontatu behar dute, eta hor daude benetan zailtasunak, ez? Orduan, gure asmoa, gure humiltasunetik, azkenean da, espazioak generatzea, markoa generatzea, ikuspegi desberdinetako eragileak eta ikuspegi desberdinetako pertsonak, problema bateratuen aurrean, soluzio partekatuak bilatzen hasteko. Eta hori da zaila, ze ohitu gabe gaude horrela gobernatzera, gaude ohituta bakoitzak geure ikuspuntua eman da ikuspentu desberdinekin zerbait osatzera, baina ez diagnostiko amankomun bat egin eta proiektu desberdina partekatzera, diagnostiko hortatik atera den ondorioari aurre egiteko. Orduan, momentu hau da, naiz eta munduko haizeak ez datozen bide hortatik, momentu hau uste dela egokia benetan, espazio partekatu horiek sortzeko, gobernantza eredu berria sortzeko, eta hor erramienta berritzaileak bilatzeko, nola entzun gizarteari, nola jarri martxan deliberazio demokratikoko prozesuak, nola generatu proiektu partekatuak azken baten erakunde, enpresa eta gizabanakoen artean. Nik uste momentu benetan aproposean gaudela zerbait berria asmatzeko. Eta 2030 agenda, azkenen hori da. 2030 agendara kontratu sozial berri bat, azken batean naturarekin bat egiteko, gizabanakoarekin baita ere bat egiteko, eta etorkizun bat elkarren artean lantzeko. Bale, eskerrik asko, hasier, orain pasako naiz Mikelena. Mikel, gainera, berak hitz egin dezake ere, praktikan eskuartean dituen proiektuen inguruan, ez? Agirren lehendakaria zenterren basabiltza, hainbat proiektutan. Igual, Mikel, pixkat, hain zuzen ere arlontan. Igual, kontatu guzu pixkat ze proiektu klasetan. Eskerrik asko gomidapenagatik. Eta, agirren lehendakari zenterretin ikuspegitik, egia da, esan dugunez, Europatik batoz ere barrenka konplexuei aurre egiteko behar dugula erantzun konplexuak, eta hori behar du erantzun kolaboratiboak behar ditu. Orduan, Europatik badaude egia da, beste munduko estadizio batzuk ere datozela, baina Europatik badaude ekimen asko, adibidez Mision Zidades hori, bilatzen duela neutraltasun klimatikoa hirietan modu kolaboratiboan egiteko, prototipazio hori egiteko, eta baita ere gure ruraldean adibidez, ALECek ere laguntzen ari da Gipuzkoako Foru Aldundia, adibidez 2016an abiarazi zuen etorkizunarekin programa, hori gobernantza kolaboratibo horren bila, gero 2021an abiarazi zuen ere behin misio ezberdin, da mugikortasun berria eta elikadura jasangarriaren inguruan, eta hori da azkenean ikuspegia berdina, modu kolaboratibo batean zelan erantzun erronka konplexu hauei. Gero egia da, ez dutela esperientzia asko eta inor ez dakiela zelan egin. Orduan, teoria asko dago, baina teoria eta praktikaren artean gap handia dago hor, eta bilatu behar ditugu zelan zintzuk diren soluzio posible horiek, ez? Baina, ALECren ikuspegitik ikusten dugu, lau fase bereiziz, egiten duguna da sistemaren mapeo bat, eragileak eta ekimenak lehenengo biztaratzea, gero entzute prozesu sakon bat, interpretatzea, gero berriro interpretatzea, zerten digutanekin, entzutea, eta hortik kokreazioa egitea. Orduan, guk uste dugu hori kolaborazio marko horretan, posible ditzatekela transizioa honi aurre egitea. Eskerrik asko, Mikel. Eta orain pixkat Mara, zuk pixkat nola ikusten duzu hortik, edo zer ikusten ari zeran Parisen. Ikusten duzu diskurtsoari begira edo praktikei begira, ez? Eskuartean dituzuten proiektuak ere bide berean dijoaztela, zer ikusten duzu? Kaixo, eskerrik asko. Nimo momentu enten hori Parisen hau, Paris School of Business Unibertsitatean,
eta Global Training bekari esker nago hemen. Bueno, proiektu zehatz baten egiten dut lan, Cowork for EU deitzen da, eta proiektua Europako 3 unibertsitateen elkarlana da, eta bultzatu nahi du coworkinga unibertsitateko espazioetan. Azkenean, arre geratu da coworkingak izan ditazken gaza positiboak edo ikasleengan izan ditazken eragin positiboak, eta coworking espazio hauek unibertsitateetan kolokatzeak azkenen etorkizun jasangarriago bateako erdipuntu bilakatzen dira. Eta proiektu honetaz aparte, unibertsitateko beste hainbat departamentutan ere lan egiten dut. Adibidez, innovazio pedagogikoekin erlazionatutako departamentuan. Eta hemen bereziki bai ikusten dira eraldaketa sozial eta teknologikoak edo digitalak gehien bat, beraien unibertsitatean implantatu ditazken hainbat proiektuen mini esperimentuak egiten dira, laboratorio soziala deitzen zaio bertan dagoen espazioari, eta askori naiz ikasten, azkenean eraldaketa soziala heziketatik edo pedagogiatik hasten delako askotan, eta hori etorkizunerako oso positiboa izan daiteken zerbait iruditzen zait. Eskerrik asko, Mara. Pixkat orain galetu nahi zuet praktiken inguruan, ez? Eta hor ere batzuetan agian sortzen da nolabaiteko frustrazioa, ez? Praktikak asko aldatzeko edo asko egiteko daukagu, ez? Eta batzuetan agian gure praktikek zenbateraino eragiten duten edo, ez dakit sentsazio hori daukazuen, ez? Pixkat galetu nahi zuet, pixkat hori, zuen eremuan, ze praktika, zertan ari zareten, zer iruditzen zaizuen, direla nolait praktika berritzaileak bideo horretan ere, zuen eremuan. Hiru transizio... Bai, nik esan gauzak egiten dira, igual, zalantzan jarriko nukena da, beharrezko den abiaduran egiten diren edo ez, ez? Hau da, transizio teknologiko guzti horretan, hori oso lotua dagoela lehiakortasuna berarekin, orduan hor garapen handiak ematen dira, eta horrik, nik uste, etorkizunari begira badala gainera esparru bat, aukera berriak sortu ahalko direnak, ez? Horrekin batera dijoa personen gaitasunen garapena, hor erronka badago, hor gu orokorrean kooperatibetan dagoen bagabitze gauzak egiten, baina hain azkarra da teknologien abiadura, eskatzen duela horrek ere abiadura berdina jarraitzea personen gaitasunen garapenean. Ambito ambientalean edo ingurugiro alorrean, nik uste horre norabide honean baina erritmoak larrialdi egoera klimatiko honetan ez direla nahikoak. Eta mundu mailan nik uste hori ikusten dela, orain Hasierrek aipatu duen haize ufada berri horietan eta kontestu geopolitiko berri honetan, norabideak ikusten da aldatzen direla eta horrek eragina dauka maila guztietan. Orduan, guk gure bide horria zentzu horretan badugu definitua, energiaren deskarbonizazioa da gai bat, eta horretan energia gutxiago kontsumitu zein energia berriztagarriaren sorkuntza eta biltegiratzea landu, ekonomia zirkularrean ere hor lanketa handia egiten ari gara produktuaren inguruan, materialen sarrera, irteerak eta horren optimizazioan, balio katearen kudeaketan ere, hau da, ze hornikuntza nondik eta horre daukan aztarna eta barre aztertzen, eta oro har nik uste hor bagoazela lanketa egiten. Kontua da, oro har ikusita
gizarte mailan, abiadura garbi dago handiagoa behar dela. Eta askotan, tensioak sortzen dira, klima aldaketaren aurrean behar diren garapen adibidez berriztagarrien sorkuntzaren inguruan eta natura beraren zainketa eta mantentzean. Orduan, hor nik uste erronka gizarte moduan itzela daukagula. Bale, eskerrik asko, Igon, pixkat, hasier, igual, zuri ere bere, ezakite, ekimen, ez dakit edo zertan, ez? Ari zarete. Nik funtsezko ikusten dut gobernantza ereduak aldatzea. Da hori zergaiti diot, azken batean, problemak oso konplexua dira, ikuspuntu oso ezberdina daude eta beharrezkoa da. Ikuspuntu ezberdin horiek partekatzea, ez? Ze askotan esan dena, transizio ezberdina helduz, transizio klimatikoari heltzen digu eta energia berriztatzaileen aldeko autu egiten dugu. Horrek ere baditu bere arazoak, ze danok gaude energia berriztatzaileen alde, baina ginok ez ditugu nahi gure atarian ez plaka fotovoltaiko jartzea eta are gutxiago parke eologikoak gure mendietan, ez? Baina, klaro, bat eta beste ere ez baditu nahi, oso zaila da energia berriztatzaileen aldeko apustu bat egitea. Eta horregatik behar die, lankidetzazko gobernantzako eredu berriak. Azken batean, danok arazoaren diagnostiko amankomun bat egiteko. Eta horrek balio duen bezala, transizio energetiko klimatikoarako, berdin, transizio sozialerako, adibidez, transizio sozialean, ikusi behar da, Europa eta baita gu ere, nolari geran sartzen, eta sartze horrek, ze ondorio dakarskin, ez? Eta ikusi besterik ez dago, hor talka bat badagoela, jende adin handikoena eta jende gazteen artean, hor diferentzia batzuk badaude, bataz besteko pentsioak agian altuago dira, bataz besteko lehen soldata baino, hor badaude nolabaiteko talka batzuk, solidaria intergenerazionala landu beharrekoak ez, eraldaketa sozialari begiratzen baldin badiogu. Eraldaketa digitalean, argi dago, eraldaketa digitalak berekin dakarrela baita ere, lan jakin batzuren galera, beste batzuen mesedea ekarriko du, baina beste mesedea ekarriko den horietara jotzeko, formakuntza jakin bat ere behar da. Eta danak lotura dauka. Eta pixkat, leheno komentatzen nuen, kontrako haize horiek bide hori hartu nahi dute. Azkenean egeresten dutena, aldaketa klimatikoa, hori etorrik behar baldin etorriko da, baina ez ditzagun momentu honetan karbonizazioa egin lotuta duen lanpostua galdu, ez dakigunean gero ez izango den. Eta hor badaude, gora bera batzuk, elkarren artean landu behar ditugunak. Eta horregatik nion, lankidetzazko gobernantzak horregatik dauka garrantzia. Azken batean, problemaren diagnostikoa amankomun bat egin, zen ikusten hori ez dugula eginda, eta gero hortik egin du soluzio partekatu batzuk bilatzen, ez? Eta hori bereziki, leheno niona, demokrazian sakonduz da komunidadea indartzen alegin duz, mundua ez doa hortik, momentu honetan. Eta nik uste Europak hartu behar duela bere lekua, eta gu Europa barruan gauden aurrean, guk inzidentzi berezi berdegula, gule balore demokratiko eta balore komunitarioak indartzen. Ze hor dauden beste bi protagonista nagusiak, estatu batu batetik eta Txina bestetik, ez doazte, bide hortatik. Ordu nik uste, gure dela momentu hau, benetan komunidadea indartzeko, eta komunidadea nola indartzen da, gobernantza ereduak aldatuz. Azken batean, hau ez da gobernuen egiteko bakarrik, guztion egitekoa da. Eta guztion egitekoak esan nahi du, guztiok hartu behar ditugula baita ere ardurak. Eta ardurak hartzeak, berekin dakar baita ere, erabakiak hartzea. Eta zailtasunak hor daude. Baina nik uste hor, asmatzen badugu eta sakontzen badugu demokrazian da komunidadea indartzeko gai baldin bagea, demokrazian sakonduz, gai izango erala neurri egokiak hartzen guteko, beti ere diagnostiko egoki bat egiten baldin badugu danon artean. Bale, eskerrik asko. Pixkat, orain Mikeli eta Marari galetu nahi diez, zuek ikasle gisa, badagokizue eta agian bidea hasi berria duzu, ez? Pixka guzti hontan, zubigile edo ez dakite, horrelako egitasmoetan murgiltzen hasiak zarete, ez? Eta horre, hasteko Mikel, nola ikusten duzu zure burua edo ze zailtasuna ikusi dituzu hortan, ez? Azkenean, ze gaitasun behar ditugu, nola ikusi zea, ze zailtasun ikusi dituzu ere horrelako egitasmoetan. Bai, nik uste dut hori esaten duzuen bezala ekimenak egin behar direla, baina gauza da zelan egiten ditugun ekimen hauek, ez? Beti zelan egiten dugunean, proiektu ezberdinetan, konturatzen gara zarena dela kultura aldaketa hori sustatzea. Orduan, kultura aldaketa horiek eta joera horiek, egunerokotasunean ematen diren joera horiek aldatzea oso zaila da, eta azkenean hori kultura aldaketa da sistema aldaketa bat, eta hori zaila da, urteak dara matza. Baina esaten duzun bezala, gaitasun batzuk garatu behar ditugu, eta horren bidea egin behar dugu. Eta nik uste dut hori, ateratzen diren ekimenak behar duguna da sistema osakutzea. Horregatik da garrantzitsua entzute sakon egitea, jakiteko zein pertzepzio ezberdin dauden gure gizartean,
zelan gauden erantzuten ekimenekin pertzepzio horiei eta non dauden hutsuneak. Eta orduan hutsune horietan kokreazio baten bidez edo kolektiboki erantzun bat eman, ez? Baina azkenean dugu ezagutzen zein den gure sistema, zein ekimen ditugu, zein pertzepzio dauden gure sisteman, ezin dugu jakin non jo behar dugun eta zer norabidean joan behar garen, ez? Eta uste dut hori, garrantzitsuena dena da guztiok batera norabide berdinean joatea, ekimenak ez duplikatzea eta ekimenak zentzua aukitea bata bestearekin, agenteak ere kolaborazioan jakitea bata eta bestea zer egiten ari diren, misio edo erronka edo helburu baten bati jotzeko, eta bueno, nik uste dut hor dago da erronka, ez, koordinazioa eta ezagutza horretan. Ados, eskerrik asko Mikel. Eta igual Mara, pixkat igual galetuko izut eta agian enbajada txiki bat, izango baina pixkat igual hortan nola ikusten duzu, ez? Edo ze beldur, edo ze kezka sortzen zaizkizu, ez? Azkenean zu rol hortan, nolabait zubigile rol hortan zer iruditzen zaizu, ez? Bufa, nola ze gaitasun, ze ezaugarri eduki beharko zenituzke, edo ze somatzen duzu hor dala beharrezko? Egia esan konturatu naiz mundu honetan sartzen, denak ez dutela gu bezala pentsatzen, eta Frantzia bezalako herrialde baten egonda konturatzea beraiek duten pertzepzioa eta gurea oso ezberdina dela kolektibo bat sortzean gehien bat. Eta bai notatu dut gure txikitasunetik oso gai gehala mundu global honetan bai aportatu dezakegula zerbait, eta pertsona batek baino gehiago esan dit oso munduari oso zabalik bezala ikusten didatela hemen lanen, eta nire opinioa eskatzen didate askotan ez dakit ikasi dutenagatik edo bizi izan naizen tokioagatik interesatzen zaielako kolektibo bat nola sortu, eta azkenen lehen esan dudan bezala heziketa garrantzi handia du, eta heziketa hori nola transmititu gaur egungo gazteei askotan zaila egiten da, eta ni gazte bezala askotan bai galdetzen didate, hau nola egingo zenuke, pentsatzen duzu etorkizunean gehitu dezakezula, edo trantsizioari buruz hitz egiten ari garenean orain arlo digitala guk txikitatik bizi izan dugu, baina hori jendeak nola erakutsi bestei ez dakit, tailerrak diseinatzeko garaian beraien ikuspegiare kontutan hartzea, eta ez bakarrik guk gure gazte eta modernitate ikuspegia bakarrik izatea. Vale, eskerrik asko Mara. Pixkat hain galetu nahi zuet, eta, eta igual, hasierrekin hasiko naiz. Zer dugu eskaintzeko guzti hontan Euskal Herritik, edo gure txikitasun honetatik, edo, eta baita euskaratik, edo, tira. Nik azpimarratuko nuke, eta nik uste Marak ere esan du lauentxe bertan, ez? Gure izaera komunitario hori jarriko nikoenik balorean. Hemen, izen asko eman daitezke izaera horri, auzolana, elkarlana, badaukagu itxura bat hor, auzolanerako, eta horrek ematen digu, izaera komunitario bat. Eta nik uste euskarak ere hor badaukala bere lekua, ez? Nik uste momentu honetan zerbait baldin badako egitea hori dela, komunitatea indartzea. Horrek implikatzen duen guztiakin, eta bakoitza geure izaeratik eta geure bakoizkeri hortatik eskuzabalak izaten alegin du, eta arazo konplexu horiei elkarrekin erantzuten alegin du. Eta nik uste hori herri honek erakutsi duela, hainbat eta hainbat urtetan, ez? Da hor daude hainbat eta hainbat ekimen, hori Agirre Lehendakari Zenterren aldetik ere, bat baino gehiagotan aztertudan zerbait izan da, ez? Gure kulturaren hori, eta ez da bakarrik kultura identitarioa, azkenean da gauzak egiteko modu bat, eta nik uste hemen Euskadin badaukagula gauzak egiteko modu bat, auzolanean oinarritzen dena. Euskerakin lotuta, ikastolekin lotuta, edo hainbat eta hainbat ekimenekin lotuta. Nik uste Mondragoi bera ere horren adibide garbi-garbia dela. Eta nik uste pixkat hori rekuperatu behar dugula berriro ere.
egia da baita ere handi batean, zerbaiten kontra egiteko gehiago elkartu berala, zerbait eraikitzeko baina baita ere dauzkagu oso adibide honak eraikitzearen isla direnak, ez? Mugimendu kooperatiboak bere lekua dauka dudarik gabe. Nik uste pixkat hori daukagulako munduari eskaintzeko. Azken batean, komunitate txiki bagea, baina aldi berdinean komunitate indartsua gea, eta izaera kolektibo bat daukan komunitate bat gea, eta bakoitzak eduki dezakeen pentsakeraz gain da, bakoitzak eduki ditzazkeen jarrera individualista horietaz gain, badaukagu elkarrekin zerbait egiteko asmo batez, gu batek existitzen du, nik uste gure kulturan, eta nik uste berezik hori dela indartu behar duguna. Lehen horregatik nion, mundua dauzka krisi asko, aipatzen diren hiru transizio hauen jatorri diren krisiak, baina gaur egun badago beste bat, garrantzitsua dena da, eta hori da munduaren sistema multianitzaren krisia, gaur egun ikusten da. Mundua dijoala egoera batera, handiena denak, indartsuena denak irabazi dezala. Eta nik uste horri guk gure txikitasunetik frente egitea posible deula, gure balore demokratiko egiten sendatuz, sendotuz, eta gure izaera komunitario hori indartuz. Eta nik uste munduari hori daukagula eskaintzeko. Gu nazio batuekin daukagun harremanean adibidez, lokal 30 idazkaritza Bilbon dago kokatuta, eta bere helburu nagusia da garapen jasangarriko helburuen inguruko proiektuak landu eta horiek lokalizatzea, bereziki balorean jartzen dute. Bereziki Euskadira etortzen direnean, gu ezagutzen gaituztenean, balorean jartzen dutena da, erakundeek elkarren artean ados jartzeko daukaten gaitasuna, politika publikoetara gizartea antolatua inkorporatzeko daukagun gaitasuna, eta gizabanako arire ematen diogun lekua, ez guzti honetan. Gu askotan geure buruakin oso kritikoa gea, eta ez dugu ikusten nahikoa denik hori, baina kanpotik azterketa egiten digutenean, esaten digute, jarri ezazu balorean hori, ze auzolanerako joera bat daukazute, eta hori munduko beste bazter askotan ez da ikusten. Ni beraz, hori jarriko nuke balorean, eta hori indartzen jarraitu dezagunaren aldeko aposta egingo nuke. Eskerrik asko Asier, igual hitz emango diot Igoni, ez? Pixkat ere aipatu dituzu kooperatibak, eta seguruen ere hortik badugu, ez? Zer eman edo zer, nola ikusten duzu? Nik zentzu horretan irakurketa antzekoa, uste, kooperatiba mugimenduak erakutsi duena urteetan zehar da, erronkak identifikatu eta erronka horiei era kolektibo batean protagonista izanten erantzun, ez? Azkenean, historian zehar sortzen joan diren kooperatiba ezberdinek, erronka ezberdinei erantzun diete, izan hezkuntzatik, edo industriaren lanpostuetatik, edo ikerkuntzatik, edo emakumearen parte hartzea lan munduan. Historian zehar, nik uste, zentzu horretan, izan da, aktitu bat, guazen erronkak identifikatzera, eta erronka horiei era kolektibo batean erantzutera, baina protagonistak parte izaten, erabakietan eta kudeaketan, ez? Orduan, gaude beste paradigma batean, beste erronka berri batzukin, segurazki bai beste balio berri batzukin, eta asmatu behar duguna da, erronka berri horiei era berdinean erantzuten, ez? Adibidez, energiaren ikuspegian, ekiolen, beste hainbat ekimenekin batera, baina hori da oinarrian dagoena, ez? Energiaren sorrera eta erabilera, era demokratikoa batean egitea, ez? Eta jendearen parte hartzea eta berrekin, ez? Orduan, pixkat, zentzu horretan, nik uste pausoak erreferente gara, herri txiki bat gara, baina, gure kasuan ere, kanpotik jende asko etortzen da, badalako erreferentzi lan elkartuko kooperatiben munduan, zerbait arraroa dalako, egia esan, teknologiak, industriak eta beste esparru batzuetan ere. Orduan, baina arte asmatu izan bada, segurazki ikasi beharko dugu, ze gauzak egin ditugun ondo, zeintzu dauden hobetzeko, eta erronka berriei, era edo printzipio balio berdinekin erantzunez. Eskerrik asko, Igon.
igual lankidetza, baina zuen gana noa, Mikel. Eta, mara, pixkate aipatu zute gobernantza, iruditzen zaigula badala elementu bat klabea, guzti honetan, gobernantza eredu berria behar ditugula, lankidetza eta batzuetan zenbat kostatzen zaigun, lankidetzan aritzea. Zuek pixkat eta igual zurekin hasiko naiz, Mikel, nola ikusten duzu edo jardunean, aritzen zarenean ere, lankidetzarako, ze zailtasun edo ze erronka nagusi ikusten dituzu, azkenan eragile mota desberdinak elkartzean eta... Bueno, bai, zailtasunak beti daude. Baina, egia da, hasi esaten duen bezala, euskal dimentsio kulturala ulertu behar dugula, eta azkenean erronka globalak lokalki erantzun behar diegu. Orduan, ulertu behar dugu zein den gure dimentsio kulturala, eta zein den gure jokatzeko joerak. Orduan, lankidetza hori, egia da Euskal Herrian egon dela beti lankidetzasko joera handi bat, eta auzolan hori joera oso garrantzitsua izan dela euskal eraldaketan, eta hori faktore ona da hemen egiten ari diren ekimenak horrela eramateko, ez. Eta orduan, lankidetzan zailtasunak beti daude, baina nik uste dute euskal kasuan ulertu behar dugu egia da, ez da berdina dimentsio kulturala, duela 30 urte edo gaur egungo dimentsio kulturala. Ulertu behar dugu zeintzuk egon diren aldaketak, orain gizartea likidoagoa da, ez, orduan ez da auzolan hori pizka bat galdu egin da. Baina, beste baliabide batzuk ere ditugu eta beste gaitasun batzuk ditugu eta lankidetza hortik begiratu behar dugu, ezta. Pizka bat jakinda zelan garen, hori ulertuta eta hortik heldu. Bale, eskerrik asko, Mikel. Eta igual, Mara, zuk ere pixka lankidetzaren gaia, nola, esperientzia ere baduzu, gradutik beratik hasita, eta orain, nazioarteko esperientzia batean ere murgilduta zaude, begirada desberdinetako pertsonekin eta elkarbizitzan ari zaren, eta pixka ze zailtasun ikusten dituzu lankidetza hortan edo... Bai, nik uste dut laneran izen proiektua hortan datzala, azkenan Cowork for EU bilatzen du coworking espazioak Europako unibertsitateetan modu publikoan izatea eta guztiok izatea eskuragarri, eta nik uste hori dela, Mikelek ondo aipatu duen bezala, gizartea geroz eta likidoagoa edo geroz eta bananduagoa da hau, eta holako espazioak ematen dute aukera, zuk zure lanetik lanez gain beste erakusteko aukera hori ematen dizu edo besteekin elkar bizitzea, azken finean, eta hori laneko alderdiaz aparte, bizitzako beste hainbat bizitzan beti elkar bizitu behar du besteekin, eta nik uste garrantzitsua dela, lehenik eta behin garrantzia ematea, azkenean gizakiak pertsona edo izaki sozialak gerala, eta orduan elkar bizitza beharrezkoa dugula aurrera egiteko. Bale, eskerrik asko, Mara. Eta pixkat profesionalen inguruan, edo, profesionalak edo agian ere ze bilakara ikusten dugun arlo honetan, ez? Bada sentsazioa agian badala arlo nahiko hasi berria, erronkekin beti izan ditugu erronkak, ez? Baina bada eremu bat, non badirudi diskurtso batzuk edo, gero eta gehiago entzuten ditugula, ez? Baina oraindikan ere, transizioen, bada, agian minoritarioa, ez? Gizartean, edo, sentsazioa zuek bestela ez bazatea ados bota, Baina nola ikusten duzue bilakaera? Arlo bat, nun, bilakaera handituko den, arlo bat, eta horrekin lotuta zenolako profilak edo profesionalen, eta zer emutan ikusten dituzu, ez? Nola ikusten duzute bilakaera hori edo arlo honen bilakaera eta profesionalen profilen kontua? Venga, Ibon. Galdera ez da erresa, Baina honik esango nuke zubigintzari buruzari bagera, eta nik uste zubigintza horrek edukiko dula garapena, eta eduki behar dula garapena, esaten ari geran gauza guzti horiengatik, zubigileak behar dira, ez? Eta zubi horien erpinetan dauden pertsonen kulturan eragingo duen personak ere behar dira, ez? Hau da, bai erakunde
publikoetan, akademian, erakunde komunitario, enpresarialetan, nik uste erakunde guzti horien barruan behar direla personak ekintzaileak direnak, baina zubigintza hori egiteko ikuspegi zabal bat garatzeko gai izango direnak, harreman horiek sustatzeko, eta lehen esaten genuen silo edo erronka isolatu horiek harremantzeko, ze nik uste hor dagoela gakoetako bat. Eta gero behar dira ere, nik uste perfil horien barruan kolaborazio, kooperaziora, kooperaziorako gaitasuna eta sensibilitatea daukaten personak. Hau da, harremanak eta elkarlana errazteko gaitana edukiko dutenak. Zentzu horretan, hasieran aipatu duzun pixkate perfil sozial hori, nahiz eta eduki behar izan ere, gaitasun teknologikoak barneratu eta garatzeko beharra, ze teknologia danon eskuan dago eta egongo da. Orduan hori bai, egon behar da bai edo bai, baina horrekin batera beste bai ikuspegi zabal eta kolaboratzaile nik uste beharrezkoa dela ere. Bale, Asier, zu nola ikusten duzu? Nik uste batetik beharrezkoa da, arazoen aurrean arazo horri iteko, esango nukenik, formazio sektoriala, klasiko hori, porque geuz guztietan espezialistak behar ditugu, jakina baietz. Baina aldi berdinean ikuspuntu integral holistikoa daukatenak, osea, arazoren ikuspuntu zabal badaukatenak. Eta nik uste bereziki humanidadetik landu behar dena eta humanidadek eskaintzen dutena justu hori dela. Arazoaren ikuspegi zabal hori. Ze askotan arazoaren ikuspegi sektoriala bakarri baldin badauko, gure arazoaren ikuspegi sektoriala hortatik plantatzen ditugu beti irtenbideak eta horiek ez dira irtenbide egokienak. Berda, formazio espezializatu hori, baina aldi berdinean berda ikuspegi zabala. Arazoaren ikuspegi zabala eta ikuspegi holistikoa diot, azken batean, segun egiten dezun horrek eragin daukelako bide baten edo besten. Eta behar ditugu profesionalak eragin guztiak aztertzeko gai izango direnak. Batetik beraz, nik uste, behar ditugula profesionalak ikuspegi zabal hori izango dutenak arazoarena. Horrekin batera, ezinbestekoa da, izaera empatiko bat izatea. Nik uste, dazteko jaurlaritza berarena, eta gure etxean dauzkagune eskatzen diguna da, konektore lana egitea. Nik uste, konektore gaitasun hori behar dugula. Ibonek aipatzezun zubigile lana ez, azkenen hori da, konektore lana egitea. Herri honetan dauzkagu hainbat eta hainbat ekimen, gai guztietan oso interesgarria dienak. Baina askotan ekimenak elkarri bizkarre eman da bizi die. Eta nik uste jaurlaritza baten lana edo erakunde publikoena, baina hori pasatu daiteke baita ere, zesanik ez, entidade pribatuetara eta baita ere gutako bakoitzaren gana ere, gai izan bergea ekimen horiek elkarrekin lotzeko. Eta hortarako horrek eskatzen du eskuzabaltasun handia bakoitzaren aldetik ere, ze erronka kolektibo eta ez danok hitz egiten dugu, baina erronka kolektiboak eduki ahal izateko bakoitza pixkat bere planteamenduak eta bere proposamenak albo batera utzi behar ditu erronka kolektibo horren mesedetan, ez? Eta nik uste hor asko daukagula oraindik ikusteko eta ikasteko, jakina. Eta aipatuko nuke hori, ikuspegi zabala, izaera empatiko hori, eta horrekin balegindu zubigile konexio lan horiek egiten, ekimen desberdinak oinarri baten jarri eta norabide berdinean jartzeko alegina egingo duen jendea. Zen ikuste zentzu hortan falta zaizkigula, herri bezala herri proiektu trazionatzaileak eta transformatzaileak falta zaizkigu. Eta horrek eskatzen duena da gutako bakoitzaren eskuzabaltasuna proiektu trazionatzaile eta transformatzaile horien mesedetan. Nik uste proiektu asko dauzkagula oso interesgarria direnak, baina hein handi batean elkarrekiko isolatuta daudenak. Eta beharko gain profesionalak, eta profesionala diodanean baita ere erakundeak publikoa zein pribatuak, gai direnak, eta leheno Mikelek aipatzezun, misio bat hartu eta misio horri edo helburu horri erantzuteko. Eta nik uste hor hondik ariketa asko daukagula egiteko. Diagnostiko amankomu baten, gure helburua zein dan ondo zehaztu, eta gero danok norabide horretan jarri. Izan beharren bakoitzaren helburu txikiak batuz helburu handiago lortu, hori da nahikoan niretzat momentu honetan. Garrantzitsuena dena da, oinarrian diagnostiko amankomu baten, helburu amankomun bat jarri, eta bakoitzak azeratik helburu horren mesedetan lanean jarri ez.
ez da ja izan helburu horren lorpena bakoitzaren proiektu txikien kolas bat, baizik eta jatorritik proiektu partekatu bat. Eta nik uste hortan lagunduko duten profesionalak behar ditugula, eta horrek eskatzen du kultura aldaketa handi bat danon aldetik. Bale, eskerrik asko. Bueno, Mikel, ikusten zula mundua etorkizune begira, aukerez beteta ongo dela, ez dakizuk zer sentsazio duzu horre, badagoela hasiko den edo hasten arian esparru bat. Ni bat ere ados nago hasiera esaten duenarekin. Azkenean, zubilan hori oso garrantzitsua da, profesionalak bat ditugulako, espezializatuak direnak, esparru desberdinetan, baina esaten dugun bezala, ekimen isolatuak badaude eta gauza berdinak egiten, azkenean duplizitateak ematen dira eta erdia egiten dute. Orduan, esaten ari gara, erronka konplexuak, trantsizio hirukoitza batera doala, ezin dela separatu, hori ezin bada banatu, ezin gara banatu gubez, ekimenak eta eragileak ezin gara banatu eta guztiok batera joan behar gara norabide berdinean, ez? Jakin behar dugu ekosistema horretan zer dagoen, ze proiektu daude eta zergatik ari garen hori egiten eta ez errepikatu besteak egiten ari dena eta jakin zer ari garen egiten beste leku batean. Orduan nik uste dut, zubilan hori egiteko beharra bat dagoela eta hori profesionalak behar direla aldo horretan, baina arlo publikoan ere hori departamentu ezberdinetan asiloak hausteko, arlo pribatuan ere disiplina anitzeko, ezberdinetako ekimenak lotzeko. Orduan, ikuste dut hori zubilan hori oso garrantzitsua dela, azkenean erronka hori erantzuna emateko eta hor behar bat dagoela. Zuk Mara, sentsazio berdina duzu? Auguruntzi joala, bai? Bai, eta gainera konturatu nahiz errealitatea dela, eta horrek asko pozten dago. Bale, ja amaitzeko, bai pixkat, honek sortzen digu horrelako, horren erronka potoloak ditugu, eta, batzutan badugu motxila, ari gera, baina ez dakit, bai eskatu nahi zueke, eta hori enbajadatxoa da. Baina amaitzeko bakoitzak horrelako, esaldi, labur-labur, modu baikorrean, zer azpimarratu nahiko zenukete, norabide honetan, labur, titulartxo bat, esalditxo bat, nahi baizuen hasiko naiz, Venga, nik adibidez, gero eta gehiago gara, esango nuke. Ez dakit zuek zer azpimarratu nahiko zenukete, tira, ez dakit, baikorretik, Bueno, nik pixkat zubiaren hortatik tiratuz, zubile gehiago erakunde guztietan. Ados? Nik uste dut, gero eta jende gehiago gaudela, proiektu partekatuetan sinisten duguna, eta proiektu partekatuak direla modu bakarra, arazo hain komplexuak erantzuteko, eta ni zentzu horretan benetan optimista naiz, ikusten dut gazte jendea bereziki lanak egiteko beste modua daukala, eta nik hor itxaropen handia daukat. Bale. Nik uste hori lankidetza, elkar ezagutza eta erronkei hortik tiratzea. Oso ondo, eskerrik asko, Mikel. Tamara? Nik izango nuke elkarlana eta interdisciplinaritatea barkatu. Oso ondo, eskerrik asko, Mara. Eskerrik asko Lauroi, gaurko solasaldiagatik, benetan eskerrik asko, eta honen beste amaiera emango diogu Alumni Zikloaren laugarren saioari. Atxalde ona pasada, no?